450 koronavirus kasu berri erregistratu dira Nafarroan azken ordutan. Kutsadura berri gehienak Txantrea, Arrotxapea, Donibane, Tafalla, Buñuel, Korella eta Tuteran atzeman dira. Txibite lehendakariak 3.400 milioi euroko balio duten NES funtsetara aurkeztuko diren 125 proiektuak iragarri ditu. Ollo kontseilariak aldarrikatu du inoiz baino beharrezkoagoa dela eskualdeen arteko eta mugaz gaindiko lankidetza espazioak sustatzea ala nola Pirinioetako lan elkartea. Adimen urritasuna duten 3 pertsonak Lizarrako Ontzineda zentroko etxebizitza bat partekatuko dute aste honetatik aintzinera. Iruñeko udalak aholkatzen du kanposanturako bizitak asteburutik kanpo egin daitezen, izan ere gehienez 2.000 laguneko edukiera ezarri da. Bizitak maskaraz jantzita egin behar dira, gehienez ere famili nukleo bereko 4 laguneko taldetan eta aurrez temperatura hartuko zaie. Euskara sustatzeko proiektuentzako diru laguntzak 20% murriztu ditu aurten Navarra Sumaren udal taldeak. Euskararen kontrako oportunismo hutsa dela salatu dute euskararen aldeko eragileek. Nafarroak Atlantic on Bike proiektu europarrean parte hartzeak indartu egin du nazioarte mailako zikloturismorako lehentasunezko helmuga gisa duen eginkizuna. Zibibos Maker ikasgela musikala irekiaren barne akustika soinu tresnak Jus Larrotxako Zibiboxan gaur arratsaldeko 6:00 8:30. Ikuspuntoren ikuspegi zikloaren barne Unfil Dramatik Nafarroko Filmotekan gaur arratsaldeko 7:00. Osasun sailak 552 koronavirus kasu berri erregistratu ditu Nafarroan asteazkenean, hau da, 4.284 PCR eta antigenoen frogak egin ondoren. Nafarroko kutsaduraren baiezkortasun tasa 12,9 dago, ez ahaztu 5%tik gora emaitza txarrekin gaudela. Asteazkeneko koronavirus kasu gehienak Txantrean antzeman dira 32 positiborekin, jarraian Tafalla 25 kasurekin, segidan Arrotxapea 22rekin, Donibane auzoa 18rekin, Korella eta Buñuel bakoitzean 17 positiborekin eta Tuteran ere 15 zenbatu dira azken egunean. Transmisio komunitarioa atzematen da Nafarroko zenbait tokitan. Gizarte eskubideen departamentuak jakinarazi du Tafallako Nuestra Señora de la Caridad zaharretxean COVID agerraldi berri bat atzeman dela bertako 67 egoilarretatik 22 eragiten diena. Oraingoz ez dute leku aldatzea beharreko egingo luken sintomarik. Aipatu ere, azken 24 ordutan haur eta lehen hezkuntzako 220 ikasle konfinamenduan sartu direla. Hoiekin jada 2.969 daude beraien etxetan isolamenduan, guztien artean 4,69 eta 86 ikastetxetako isolamenduan sartutako 157 bizikidetza unitateko kideak dira. Talde guztien artean 4,93 daude isolamenduan. Nafarroko gobernuak datorren hamarkadan 3.400 milioi euroko aurrekontua izanen duten garrantzi ezberdineko 125 proiektu abiatzea aurreikusi du. Hala iragarri du Maria Txibite Nafarroko lehendakariak, zeinak ekimen hoiek Europako NES Generation birgaitzeko funtsetan, naiz Espainiako gobernuaren planaren lerroetan txertatzeko konfiantza agertu duen. Txibitek adimen kolektiboaren alegina, naiz lankidetza publiko-pribatuarena nabarmendu ditu 125 proiektu horiek ezartzeko. NES Generation funtsek markatutako funtsesko 3 ardatzetan kokatuta. Lurralde eta gizarte kohesioaren estrategia digitala eta estrategia berdea. Ekimen hoie guztiak abian jartzeko, ekonomia errealean 13.000 milioi euro baino gehiago mobilizatu beharko dira hamarkada honetan. Inbertsio publikoaren efektu biderkatzailea dela eta. Neurri hoien helburua da lehendakariak azpimarratu duen moduan egungo krisiari erantzuteaz gain eredu ekonomiko eta soziala aldatzea eta hori guztia hurrengo belaunaldiei begira egin behar da. Gure egungo krisiak harrapatuta gera ez daitezen. Hortaz irtenbidea da Txibitaren esanetan haiei etorkizun adimensuago, iraunkorragoa eta kohesionatuagoa eskaintzeko gai izatea.
Lehendakaria prentsaurrekoa eman du proiektuak azaltzeko exekutiboren talde osoari gobernuak egindako bilkuran ezagutzera eman ondoren. Berreskuratzeko plan oso hau eta proiektu zehatzak foru exekutibak honako hauekin egindako lanari esker sortu dira. Nafarroko ekonomiako sektore ezberdinak pribatuak naiz soziala eta hirugarren sektorea unibertsitateak eta Nafarroko udalerrien eta kontzejoen federazioa. Lehendakariak nabarmendu du eraldaketa sozialeko naiz kulturaleko mekanismoa dela eta Europako batzordeako bulegoak ez ezik foru komunitateko azken txokoa ere barne hartzen dituela. Ekimen horiek guztiak abian jartzeko Nafarroko lehendakariak baterako gobernantza eta erakunde arteko lankidetza defendatu ditu. Gizarte zibil antolatuarekin lankidetzan gobernuak ez ditu bakarri proiektu horiek aurkezten. Lankidetza instituzionalaren eta baterako gobernantzaren inguruan dugun ideiak Nafarroan daude beste administrazio batzuen proiektuak ere hartzen ditu azaldu du. Helburua Nafarroa, Espainia eta Europa adimensuak iraunkorrak eta koexionatuak lortzea dela azpimarratzearekin batera. Txibite lehendakariak amaitzeko, Nafarroak berreskuratzeko eta berritzeko datozen urtetan aurrean izango duen erronka bere gain hartzeko duen indarra azpimarratu du. Nabarmendu duen moduan, gobernuak gizarte zibil konprometitu eta antolatuarekin batera egindako lanean eta elkarrizketan oinarritutako indarra. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak aldarrikatu duenez, krisi sanitario-ekonomiko eta sozial hirukoitz honen aurrean inoiz baino beharrezkoagoa da eskualden arteko eta mugaz gaindiko lankidetzarako espazioa sustatzea. Hala nola politika estrategikoen aurrean sinergia batzea ahalbidetzen dutenak, hala nola aldaketa klimatikoa, eraikuntza jasangarria edo ekonomia zirkularra. Green Deal delakoarekin lotuta, horrela azaldu du lehenbiziko aldiz telematikoki egin den Pirinioetako lan elkartearen osoko bilkuran. Hilabete batzuetako egokitzapen lanen ondoren Lizarrako Onzineda zentroko atezainaren etxea zena desgaitasun intelektuala duten 3 personak partekatutako etxe bizitza bihurtu da, eta persona horiek bizitza autonomoa eta independente egin ahal izango dute beharrezko laguntzekin. Egokitze lanek 69.572 euroko kostoa izan dute eta eskubide sozialen departamentuak ordaindu ditu. Proiektuak eskubide sozialen departamentuak bizitza autonomorako bultzatzen duen bizitegi ereduaren alternatibei erantzuten die. Iruñako udalak gomendatzen du San Jose hilerrirako bizitak domusandu eguna dela eta asteburutik kanpo egitea. Oraingo osasun krisiaren egoera kontuan hartuta, denboran ahalik eta gehien banandu nahi dira bizitak. Persona kopuru handiak aldi berean pilatu ez daitezen. Hori horrela gogora ekartzen da hilerriaren irekiera ordutegia dela, goizeko 8:00 7:00 azaroaren 2 arte eta 8:00 6:00 azaroaren 3 aintzinera. Jende metaketarik gerta ez dadin kontrolatzeko 2.000 laguneko gehieneko edukiera ezarri da hilerriaren barrurako. Sartu eta irteten diren personak zenbatzeaz gain, sarrera kontroletan gorputzaren temperatura hartuko dute. 37,5 zentigradotik gora dutenak ezin izanen dira sartu. Eta maskara jantzita doazela egiaztatuko dute. Jendea bakarrik ate nagusitik sartuko da eta irten beti ere ibai aldeko atetik. Halaber, bizitak gehienez ere famili nukleo bereko 4 laguneko taldetan egiten direla kontrolatuko da. Bizitak gehienez ere ordu betekoa izanen da. Aipatu inguru abarroiek guztiak barrutiaren barruko aldean ere kontrolatuko dira, bai eta personen artean 1,5 metro tartea gordetzen dela ere. Xede horretarako udalak babes zibileko 10 laguntzaile kontratatu ditu. Halaber, gel hidroalkolikoa jarriko ditu sarreretan eta barrutian banatuta. Komunak irekita egonen dira eta ohiko erabilerako plataformak eta eskalerak erabiltzen ahalko dira iturriez gain, urriaren 30 eta 31 eta azaroaren 1 izan ezik. Domu santuen egunean, azaroaren 1 igandean ezin izanen da hilerrira lorekin sartu. Oro bat debekatu da hilerriaren barruan erre, jan, edan eta zeremoniarik edo bestelako ekitalderik egitea. Urriaren 30 eta 31 eta azaroaren 1 oinezkoek bakarrik erabiltzen ahalko dute hilerrirako sarbidean Nafarroa etorbidetik, Donibane Kirol elkartearen ondotik.
3 egun hoietan, goizeko 8:00tik 8:00tara, zirkulazio moztuko da Nafarroa etorbideko biribilgunean. Donibane Kirol elkartearen ondoan, Orkoien eta Biurdana kalen arteko bidegurutzeko biribilgunean, Julio Caro Baroja La Granja ikastetxe ondoan eta Miluzeko errepidean, Barañaindik gertuen dagoen sarbidetik aurrera. Nola nahi ere persona eta batez ere ibilgailu ugari ez dabiltzan ordutan, udaltzaingoak ibilgailuen zirkulazioa baimenduko du Orkoien eta Biurdanako biribilgunetan eta Miluzeko errepidean. Halaber, justifikatutako arrazoia edo aldi baterako ezgaitasun fisikoa behar bezala egiaztatuta duten personek, udaltzaingoan eska dezakete ibilgailu bakar baterako baimena hilerriaren inguruetaraino sartzeko. Eskaera horiek astelehenetik ostirala egin daitezke, goizeko 8:30tik 2:30 Euskara sustatzeko proiektuentzako diru laguntzak 20% murriztu ditu aurten Navarra Sumaren Iruñeko udal taldeak. Euskararen kontrako oportunismo hutsa dela salatu dute euskararen aldeko eragilek. Iruñako euskalgintza osatzen duten eragilek irmoki salatu dituzte Iruñako udalak euskararen aurka hartutako erabakiak. Pasaden urteko abenduan onartu ziren ordenantzak argi utzi zuten Iruñako udala ez zegoela euskara bertako hizkuntzatzat sustatzearen alde, ez da Iruñeko herritar guztien hizkuntza eskubideak behar bezala bermatzearen alde. Iruñeko udalak jarrera euskara foboa erakutsi duela uste du euskalgintzak eta euskararen sustapenerako proiektuentzako diru laguntzen murrizketa salatu dute. Murrizketa euskararen kontrako oportunismo hutsa dela iritzi diote egoera koiuntural bat probestuta inongo argudio eta irizpide objektiborik gabe gelditu egin nahi dute euskararen sustatzea. Euskara bultzatu nahi bada eragile ezberdinei baliabide zein laguntza bereziak eskaini behar zaizkie eta ez kendu. Nafarroko gobernuak turismoko zuzendaritza nagusiaren bidez Atlantic on Bike proiektu europarraren azken mintegian parte hartu du. Foru komunitatea nazioko zein nazioarteko zikloturismorako lehentasunezko helmuga gisa kokatzeko eta Nafarroak Eurobelo 1 eta Eurobelo 3 Europako bizikleta ibilbide handien sarrera ate gisa duen eginkizuna nabarmentzeko. Ibilbide horiek bat egiten dute lurraldean bizikletarako ingurune bakarra sortuz. Foru komunitatea Europako 6 herrialdetako 22 bazkiderekin elkarlanean aritu da Eurobelo 1 ibilbidea garatzeko Norvegia eta Portugal bizikletaz lotzen dituena. Fibibox Maker ikasgela musikala irekiaren barne akustika soinu tresnak gaur arratsaldeko 6:00tik 8:30 izanen da tailerra Jus Larrotxako Fibiboxan. Etor zaite zure tresnak eta pista grabatzera bere fase guztietan musika edukiak sortzea erraistuz. Soinu material ezberdineko lekua, mahai digitala, gitarra, bateria, mikrofonoak, ordenagailuak, teklatua. Ekoizpen desberdinak grabatzeko, editatzeko, masterizatzeko eta sortzeko aukera ematen duena. Ikuspuntuaren ikuspegi zikloaren barne un film dramatik gaur arratsaldeko 7:00 Nafarroko Filmotekan. Zer ari gara elkarrekin egiten, galdera errepikaria da Dora Maar lizeoko zinema klaseko ikaslentzat eta 4 urtez haiekin lan egin zuen Erik Badolerentzat. Galdera politiko honi erantzuteak boderearen, indarkeri sozialaren eta identitatearen irudikapenak dakartza. Ikasle bakoitzaren berezitasunari, baina baita bere taldearen esentziari ere justizia egingo lioken forma zinematografikoa bilatzera bultzatu zituen.